Ni leirenaz, mendixarranaz, eta euskaldun zaharranaz. Etxean ikasi nioan euskeraz, aitzak erakutsi euskun, eta bueno, beti txikitzatik euskeraz bizi izanaz. Ni hasier naiz, eta nire kasuan aldiz, gaztean nintzenean ni inguru guzti zerdaldunean bizi nintzen. Euskara ikasten nean, nirtxako euskara esan matematika modura ziren. Tabla batzuk aplika eta hortik urtete ban aritza eta ipintzen nean, eta nirtxako hori zen euskara. Gero ja, konturatzen zara, zure familian euskara galdu indala eta nahi zu berreskuratu eta ja, euskaltegian apunta nintzen eta zin nintzen euskara ikasten. Bueno, ni pentsaten dut hizkuntzak ikasti oso aberasgarria dela, ezta? Eta bueno, hizkuntzak orokorrin danat izela altxorrak, ezta? Baina gure altxorra euskeri da, ezta? Gainera euskerin kasuan hizkuntza gutxitu bada, eta nik uste dut babestu inbidogula. Eta orduan danon artean inbidogula alegintxu bat euskeraz bizitzeko eta euskeria zabaltzeko, ezta? Eta orduan asko eskertzen dugu euskaldun barrizat izenak eta saiatzen dizenak euskera zeitzen, naiz eta ondo edo txartoen hori horrek ja ez dauko garrantziri, baina alegin hori nik uste dut balore inbidala, eskertu inbidala. Bueno, eta umiari beste gauza bat esaten zauena izaten da, beste ume batzuk epaten da bezenian, lehenengoko berbia erderaz izan birkuan, eitzeko euskeraz, ezta? Bai, erantzuten bana euskeraz erantzuten. Hori ba. Beti. Hori ba, baina, ez? Eta erderaz esaten badutzu, erdelduna badira, erderaz, ezta? Eta ingelesak badiz, gai zara, ezta? Ingelesez berba batzuk esateko, ezta? Ze azkenian, hizkuntza jakitxiak, ezta? Beste hizkuntza batzuk jakitzeko, ez? Errestasuna emoten dago. Emon euskeriari giltza!